poema eskatu zidan, aho xamur batan atzean, inoiz ikusi nuen neska edarrena, izerazpian neukan alboan. Maitasun poema eskatu zidan, neure modioa adieraz nezan, itzan arteko jolasa maitazuan, bera protagonista bazan. Fortuna, Ziabogako denborak 5 minutu 43 segundu, 5:43. Zarauz, Ziabogako denborak 6 minutu 02, 6:02. Deusto, Ziabogako denborak 5 minutu 37 segundu, 5:37. Maitasun poema idatzi ezinik, ohe gainean bazarkaturik, eta ofizioa zainoiz erraza, soinu jolarrun bat bazara. Olerki baten hitzetan galdurik, maitasuna agertu zan, poeta lanak esangoiz erraza, gaineko jolasetan. Olerki baten hitzetan galdurik, maitasuna agertu zan, poeta lana esan goiz erraza, gaineko jolasetan. Thank you.
Andoniera manzuten ezkero ez dut ikusi naiz zaraz Ondartza basa mortu ez ote euri gozoena errauts Andoniera manzuten ezkero ez dut maitea tarbatzen Bortuako plasiruna dena egiten zaitatzen Andoniera manzuten ezkero zertan bizita gatika Kafe gatikan urtua da Denbora finalak, Fortuna, 12 minutu 00 bederatzi. 12.0009. Zarauz, 12 minutu 40 12.40.78. Deustu, 11.47 11.47.57. Arkote, lehenengo kaletik, Zumaia, bigarren kaletik, Zierbena, hirugarren kaletik, Getxo, laugarren kaletik.
B, bat, D, E, la. Garaipenik eta galtzekorik gabe esperantzara kondenatua noiztik da negarrik egin ez diala ifarra erakusten dut behatzaz alako erdalkaria. Ziagogako denborak, Arkote 5 minutu 20 segundu, 5:20. Zumaia 5 minutu 17 segundu, 5:17. Zierbana 5 minutu 29, 5:29. Getxo 5 minutu 33 segundu, 5:33. Galtzekorik gabe esperantzara kondenatua eskuta begiz kanpoko bakardadea existitzen ez den erio bateko morroi kutsakur bat bezala arnaz estuka gustoan engoen antxeta der ta ez da sinisten ez da sinisten garaipenik eta galtzekorik gabe esperantzara kondenatua garaipenik eta galtzekorik gabe esperantzara kondenatua noiztik da negarrik egin ez diala noiztik da negarrik egin ez diala garaipenik eta esperantzara kondenatua. Chocolate egoísta no me Hemen datoz lau traineruek, veteranoak, lehenengo kaletik Arkote, bigarren kaletik Zumaia, hirugarren kaletik Zierban eta laugarren kaletik Getxo. Ja estropada amaitzen,
terminando la regata de veteranos. Ahí tenemos una bonita pelea entre Zierbana y Arkote. Hor azkenengo txampan Zierbana eta Arkote. Va Zierbana. Va Arkote. Ametatoz Getxo eta Zumaia be estropada amaitzen. Ba. Eta ba Zumaia. Hau taldeen denborak honek dira. Lehenengo Zierbana, 11 minutu, 11 segundu eta 90 euneneko. Bigarren Arkote, 11 minutu, 15 segundu, 57 euneneko. Hirugarren Getxo, 11 minutu, 28 segundu, 9 euneneko. Eta laugarren Zumaia, 11 minutu, 13 segundu, eta 55 euneneko. Honek lau traineruek aurreko txanda baino arinago egin dabe euren estropada, beraz lehenengo laurek hauek traineruek esan die. Los tiempos de esta tanda serían primero Zierbana, 11 minutos, 11 segundos y 90 centésimas. Segundo Arkote, 11 minutos, 15 segundos, 57 centésimas. Tercero Getxo, 11 minutos, 28 segundos, 9 centésimas. Y cuarto Zumaia, 11 minutos, 33 segundos, 45 centésimas. Estas cuatro traineras han hecho mejor tiempo que la tanda anterior. Luego estos serían los 4 primeros puestos de la regata de veteranos.